Ona, edozein etor ziteke, baina ez, zuek izan zarete aukeratuak. Eta zuek neurri batean, ez zarete herritar anonimoak besterik gabe. Ez dakizuek jabetzen zareten, zuen jarrerak, zuek esandakoak, beste edonork esandakoak baino oihartzun, erantzun gehiago duela. Horrein jabetu bai Iñaki? Bai, nik nabaritzitoi, gaina hasi berri naiz, eta oraindik gutxi, baina bai nabaritzet, adibidez, eskola eta justeko tare deitzea izu eta bati igual umetan nik ikusten eragine dauketela eta batzutan eredu papera jokatu beharra ere bai, ordean zalantzak ere sartzen zaizkizu nik zertan, hauten naiz eredu, bai, nabaritzek, gero. Beste aldetik, nahi horrek beldur deixentea emateitz, batzutan nik uste gertatzela, gaur kirola zaitzeko ondo, baina edozein gaien inguru kirolarekin galdetu eta deno jartzea, bertze esango duen entzuten, da, kirolarik kirolaz daki, ezta? Zan nahi dut, zer iritzi duzuen, baina askotan kirolarik edozein gaien inguru nitzein, da oihartzun gehiago hartzeu, pentsalari batek edo beste batek esandakoa baino, eta horri balio nahi dut. Kirola, nire kasun futbolak ustez, esan dizun gauzak, egiten duzuna, badake oihartzun gehiago, ez niko futbolari batek esan duelago, baizik eta futbola behar dauken oihartzuneatik ez, orduan, bai, konturatzea zuk esan dugu beste herritar batek esan da baino oihartzun gehiago duki izaela, ez zuk esan dagoek garrantzitsua dalago, baizik eta esan duelago ez, futbola behar oihartzun bat hartzeulago, eta hori jende gehiago iristea lago ez, azkenean, hortaz jabetzezea, eta niretzat saiatzen naiz, oihartzun hori, nire ustez positibo edan erabiltzen ez, eta horretik gaude hori. Aitziber, futbolak oihartzunik eragarria, zuek kirola iaia beste estremoa, baina zu nola bizi duzu hau? Bai, nire kasun, ez nahi, ez geha ez telebistan agertzen, eta ezautzo gaitu inguruko jendeak ez. Eta, pixka bat, Iñakik esan duan aria ez, umeekin eta bai, haitzen naiz nire bai, atletismoa sartu nahien, eta umeiri eta arlo horretan pixka bat indaiteke lana ez, umeekin da haiek ikuste gaituzte igual, bai, ez du erbetik horrika edo, baina bestela, hauek igual ez, beste guzti hauek izan dezaketen presio hori edo jende aurreko itxura hori edo eman behar hori, ez dauka hau, ezagunak ez daren aldeetatik anez. Kontutan hartu behar da, herri txiki xamar baten bizi gehala eta azken finean denak gehala ezagun, eremu pixkat txikigo edo handigo baten, ez? Nire kasun, bilagun atorrita igual norbait ezautuko na, edo nik ezautuko ditut batzuk, baina Bilboa junezkeo inok ez nago ezautzen, nik uste, gure kirolen ez dago futboleko magnitude hori, ez? Eta argi dago, azkenen komunikabideetan ateatzean edonor, ez bakarrik kirolari, baizik eta edozein esparrutan komunikabideetan ateatzen dana, arek esateuna beti eman behar ez dakit oihartzun handiago duela, azken finen komunikabideetan ateatzen dago. Kirolarien artean edo kiroletik kanpo bakoitza bere esparruan lanean, jardunean dagoenean behintzat, halako beldur batek eragiten digula oraindik, aztoratu egiten gaituela, zer esan eta batez ere esaten dugun horrek zer interpretazio izango duen. Batez ere hemen, gure esku dago, edo, kirolaren arloa, baina gure esku dagorekin edo erabakitze eskubiderekin, ez gero, interesa handiak daude, bai aldeko eta bai kontrako. Beraz, edozein gauza esaten delare, personai edo gizarte eragile batek edo personai ezagun batek edozein gauza esaten duelare, horren erabilpena handiekin daiteke. Garbi dago, oraindik, demokraziari dagoenez behintzat, Eskoziaren inbidia handia daukagula eta haiengandik oso urrun daudela, gauza hauek ez ditugulako naturaltasunez oraindik azaltzen jende horrean. Aldeko edo kontrako izan. Eta horregatik iruditzen zait, kirolariek lider papera baino gehiago, uste dut, guztien babesa behar dutela eta guztion elkarlan horretatik aterako dela zer. Uste badala garaile baiuez euskal jokalari batek, Espainiko, Frantziko selezioekin jokaune ez baldin hau, lasaitasun guztiz esan ahal izateko ez. Guk herri honetan badugu zerbait oso gurea, euskera, eta hemen naturaltasunez,
euskeraz ari gara. Ez dakit, zuek bizi izan duzuen arazorik hizkuntzarekin. Aitziber? Bueno, nik badet, arazo bat ez euskararekin, baizik eta gaztelerarekin ez da, oso gaizki montatzen naiz. Eta segurtze, ja badakit. Ezagutzen zaitu. Eta, bueno, bai, gertatu izatu zaitez, lasterketaren batean edo entrevista erderaz nahi izana, eta, bueno, nik esan, euskaraz iten baiazu egingo de, baina eskerderaz ez daiz moldatzen, eta ez da inora agertzeko moduko entrevista bat izango, ez? Nik eta pelotari gehioke erabaki hartu gendun, hemengo komunikabide, euskerai, jakinta bere helburue herri euskalduntzea eta bar dala, erderaz ezkeniola ingo, eta, bueno, nik izan ditut arazotxo batzuk horrekin. Konta daitezke? Bai, adibidez, azkeneko partidu eta gero, entrevista bi etorri zaizkiten, bat, ez dakit onta asko zertan, da bestea ETV-koa. Nik ETV argi eta garbi izan nion, euskaraz bakarrik ingo nula. Baina, kazetari batzuk ituena da, beste komunikabide bateako erderaz aizzeanen, beha kamara piztu eta grabatu. Eta lehen gon, nik uste ez zuela errespetatu nire erabaki eta hoi intzia guen ez da, nik argi eta garbi izan da eukita, euskaraz bakarrik nahi nula ETV-ako, erdi izkutun grabatu ininuen. Euskeraz esan dago guztile erderaz itzultze horrekin, guk izan ditugu arazo horiek, gertar horiek azkenez, euskeraz ematezu prentsaurreko oso bat, eta ETV-kuek, telebista publikoko esate zuen, beste dana erderaz esango zu. Eta egile dago realin eragaten egin ditu, ez genukela olain berko ezea, eta ustetuan hartutako erabaki hori oso zuzena dela. Azkenien, beste edozein herritarrek monea etortzeanin badutzen bere hizkuntzan hitz egiten. Inoritzaio eskatzen bere hizkuntzatik kanpo behintzat behartu etzaio egiten ez. Nahi bat imagutzen eta aukeri bat dima eta kontrolatzen beste hizkuntza bat. Baina normalien, eta lehenko adibide iguala jarrikot, reale kontratzaile bere hizkuntzan hitz egitegu eta itzultzaile jartzen. Ez dauke epe bat ez dakizi hizkuntza ikasteko. Orduan nik uste hemen euskaldunek izan da eta etxien gaudeneko prentsaurrekotan gutxienez nahikoa beharko lukela euskeraz hitzein da eta euskeraz ulertze ez duen horrek behar jarri beharko lituzkela bitartekoek edo kasu hortan realak jarri beharko lituzkela bitartekoek hori gertu arazteko ez. ETV-ekin nik argi ikustet, nik erabaki hartu da euskaraz zin behar nukela eta duda hondi dauket beste komunikarekin zein berri nukela. Asko zer hobe irudituko litzaidake, Mikelek esan duena. Guztiei euskaraz egitea. Azken batean guk kazetari egiten aretzen garenean eta beste nonora baten garenean eta beste herrialde bateko eta gure hizkuntza esoen norbait elkarrezketatu nahi dugunean norbera jarri behar ditu bitartekoak. Alemaniar bat elkarrezketatu nahi baldin badet, edo Alemania ikasi, edo Aleman itzultzaile bat eraman, ura elkarrezketatzeko. Edo beste, ez dakit. Beraiek hori egin dezaten, adibide bat izan da, euskal komunikabide guztiei, euskaratzen ematea elkartzea. Hartara eragingo genieke, nolabait ere, haiek ere, derrigortu baina eragingo genieke, haiek ere euskara.